Euskal Herria Bilduk eskatuta Urkullu lehendakariak pandemiari aurre egiteko kudeaketa azaldu beharko du Eusko Legebiltzarrean. Gure nahia lehendakariaren agerraldiak auzolana sustatzeko balio izatea da. Gure neurriak mailan gainean jarri eta Jaurlaritzak hartu dituenak ikusi eta alderatu eta aurrerantzean eman beharreko urratsak sustatu nahi ditugu. Une honetan elkarlanean aritzea autua baino obligazioa da guztiontzat. Ez gara ados egongo gauza guztietan, ez gaude ados eta badakigu, baina horrek ez du esan nahi gauza izan behar ez dugunik herri honek premiaz behar duenari erantzuna eman ahal izateko. Koronavirusaren edapena geratu egin behar dugu, osasun sistema eta sektore ahulenak babestu egin behar ditugu. Gure proposamenak, testak egitea, erabateko konfinamendua, ezinbestekoa ez den aktibitate industriala gelditzea, zaurgarritasun egoeran dauden pertsonei 140 euroko laguntza ematea, gogoratu janari bankuak ere itxita daudela, eta hausnartzen hasi behar dugu etorkizunaz krisiaren pisua beti bezala ahulenengan jauzi ez dadin.